Kaixo, zer mogu zauzie, kokoteraino ez da? Ni bebai, azkenean begira, mando eta ni, mikrofono eta guzti, kaskoak, ze pasada. Bueno, dantzan egin behar dugula, Ze jazdantzen esan dizut bakarrik geratu naizela. Ez da Kerman bakarrik geratu naiz? Bai. Begira da Kerman. Nire irakaslea, Fortniteko irakaslea. Haupa, Kerman. Bueno, pues ni nahi du dantzatu. Oi, zer gertatu da? Ni nahi du dantza egin, zer egin behar da orain? Zirkuloa. Zirkuloa, bale, eta orain, dantza bat nahi dut. Eta nahi dut dantza, dago ligero, dago pasos de baile, motillo, motorran ezin gara ibili, debekatuta dago. Caderas... Bai, eske... Caderas zer da, caderas emprendedoras. Zer da, guatzen ikustera, caderas emprendedoras. Nola, ez da joaten? Hori da, X, venga. Hala, hori da caderas emprendedoras. Me meo de la risa. Bueno, mesedez eta favores, osea, ni berbenatan askoz bebeto egiten duten. A ver, bueno, cancelar, mesedez, nahi dut beste bat, ligero, venga. Eta ze egiten du berdina? Ai, benetan, a ver, pues a ver. Eman behar diozu X. Pues a ver, eman behar diogu. Vale, orduan, egiten dugu. Orain, motillo, pasos de baile. Pasos de baile, mori, dantzateko dugula azkenean. Ai, non eman gut, aldatu da. A ver, itxaron, pasos de baile, hori. Venga, bai, ya está. Hei, tutua, ziri, zer da? Konfinamenduan egotea, zer da? Zoramena. Eta orain, salbatuko dugu mundua, bengoagatik, Bueno, utziko zaituztegu, Laizter arte, eutxi gogor, animu!